Hurrengo gonbidatua, ez da kantaria berez, bada bere instrumentuan munduko, holan konsideratua dago munduko oberentzat, baina kantatzeko ez omen du edo ez dakigu, doai berezirik eta ez zuen kantatu nahi eta, bueno, guk presio handia eginik azkenean onartu egin du gure hurrengo kantu honen apaldi bat errezitatzea. Beraz eta gurekin eta luxuzko gonbidatu bat Irlandatik, Liam O'Flynn. Zaireon urte inguru, kosta aldean zen gertatu. Itxas gizon zahar batek, banzat halazidan kontatu. Enbat itzelak gaztalugatzen, unzi ederbat zuen guandatzen. Eoshkilden unamzat baroan, alchor a undiak ei zegatzan. Les nekad salostan grien olle Iz cakagassim slomzniska Vi mokrijemo velagon Kueme triđan irskega glon Halarokčina klok Kolago sanganjav I šanširna višela karbon Kludele dolask na farigo Indar guztioz bultzatzen Altxor kutsa zabaldu nuen
atzera egin ninduen, ugin handi bat altxatu zen. Inorez zapaltzeko gogoa, zapalduak ez izatekoa, hau da gure urguilua, altxor guztien iturria. Eta hau hola ez bazan, sarnazatela kalabazan, ipuitxit barregarriak kontatu nizkizuen plazan. Liam O'Flynn.